gu Goitibera Antzerki konpainiak gara eta kale ikuskizunak egiten ditugu eta baita aretoko ikuskizunak. Azkenengo urteotan areto ikuskizunetan memoria historikoa, giza eskubideak eta halako gaiak landu izan ditugu eta azkenengo urtean erabaki genuen kaleko ikuskizunean baita gai sakonak lantzea edo guri baita interesatzen zaizkigun lanak lantzea. Gure ikuskizunak, Eraitzi SL du izena eta bi atal nagusi izango ditu. Dago alde batetik bitartekaritza lan bat egingo dugu eta beste aldetik sorkuntza eszenikoa, ez? Eta ideia da biak paraleloki garatzea eta batak bestea elikatzea. Sorkuntzari dagokionez, sorkuntza eszenikoari dagokionez, ideia da plaza edo espazio publikoaren inguruko hausnarketa bat egitea. Nik uste dut interesgarria dela aukera hau izatea bitartekaritzaren medioa, aztertzeko pixka bat ze gertatzen ari den gure plazetan eta nolabait espazio publikoan, ez? Nik espero dutena guretik sortu hau gero eta sendoago izatea, gero eta edatuagoa izatea eta gero eta herritar eta artista gehiago parte hartu izatea. Zan behar da baita ere, jadanik asko diala parte hartzen dutenak proiektu honetan, ze aurten 39 herri parte hartzen dute eta 22 proiektu azkagu. Eta nik uste badi joala sendotze bide batean, baina nik uste edizio berritan oraindik hori gehiago areagotuko dela. Eta indartzen joango dela, eta esan bezala edatzen joango dela Euskal Herri osoan, bai herrietan eta baita artistei dagokionean, ez da? Beraz, hori da espero dudana, bizitza luzea, espero diot eta opari diot zoriontasuna handia.